Iazan ikusmina handia sortu zuten Ibarretxek eta Masek kursal honetan eman behar zuten itzaldian, aretoa beteta zegoen aspalditik, eta iazan asterako ere ikusten ziren ilara luzeak, denetarik zeuden, bai alderdi politiko eta kordezkariak, bueno, orokorrean herritarrak, ez da ikusten nahi ikusmina bazuela itzaldiak berak, eta bi protagonistek ba, ez dute gutxik egin. Egia esan, diskurso nahiko dinamikoa egin dute, bereziki Juan Jose Ibarretxe Eusko Jaurlaritzako lehendakari ohiak. Nahiko akademikoa ditu diote hasiera batean, baina egia esan ba, ez dakit asko izan duen akademikotik. Batez ere Ibarretxek diagnostiko bat egin du eta bat azken urteetan aipatu izan dituen ideiak berreskuratu ditu, datara bat ere bai, bere garaian aipatu zuen 2030ean Euskal Herria independente izango zela eta bere txokoa izango zuela nazio batuen erakundean, eta horri eman dizkio buelta gaurkoan ere, oso modu esan bezala dinamikoan, ez? Masen diskursoa izan dagian hasieran behintzat askoz narratiboagoa, kontatu digu azken bost urtetako prozesua zein izan den, eta alde hortatik, bueno, hasieran gehiagi ez da gehiagi guzti, baina gero hasi da pixkanaka eduki politikoa sartzen, ez? Bai Mas eta bai Ibarretxe bat etorri dira ideia batean, eta da, ze garrantzitsua den prozesu soberanista batek arrakasta izateko uztartzea erakundeak eta gizarte zibila, ez? Binomio hori, Artur Masek esan duen binomio hori beharrezkoa da, Ibarretxek esan duen bezala, bestela trenaren erdia izango delako. O hacemos juntos. Elkarrekin egin behar dugu edo gaizki edo bestela gaizki egingo dugu. El concepto fundamental. Hauxe da gakoa. Elkarrekin gizarte zibila instituciones. Eta erakundeak. Si lo hacemos solo desde la sociedad civil o si lo hacemos soilik gizarte zibiletik edo soilik erakundetik egiten badugu bakarrik trenaren erdia lortuko dugu. Baino tren globala indartsua behar badugu, bi bagoi horiek elkarrekin joan behar dira. Ese binomio. Gakoa zein da binomio hori. Unidad política y movilización. Batasun politikoa eta mobilizazioa. Si no hay movilización de la gente, estas fotografías también lo demostraban. Jendea ez bada mobilizatzen, gure karta garantzitsua bat. Ideia horrez gain, ba, Ibarretxe gurera begira ere jarri da, eta nik uste bidali dituela mezu implizitu edo nahikoa esplizitu batzuk. Nahiko modu garbian ire kritikatu du adibidez ZTB-ren ildoa momentu batean, eta esan hori da, berak ere erabili du metafora bat, berostean gora Euskal Herritarro jarri genuela beko kanpaleku bat, eta orain kataluniarrak daudela ba, laugarren kanpalekuan tontorrera bidean, eta beheko oposizio horretatik, badirudi, esan izan da, ba, Euskal Herria oraintxe dagoela ba, geldi edo, bueno, eta Ibarretxeko ohartarazi du, bez, ez, olatu haren atzetik, bere olatuaren atzetik, etorriko direla beste batzuk, eta bestela beste batzuk. Itxasoko olatu guztiak aurrekoei, aurreko latua izor diete beren edertasuna. Baina, lasai egon, batzuk pentsatzen dute Euskal Gizartea geldirik dagoela, baina ez da, hola, olatu bat etorriko da, eta gero beste bat, eta gero beste bat, eta berdina gertatzen da Katalunian. Benetan, ez pentsatu...